Bueno, hemen datoz, zatiki jabrekun arteko eraiketen ariketa batzuk. Vale? Bueno, dira anaia liburukoak, baina, bueno, alzira izan beste ton, hirugarren ariketa, berroketa garren horri aldeko hirugarren ariketako A. Bueno, kenketa badaukagu. Vale? Kenketak egiteko zatikien artean, izendatzailea bardina izan behar dute kenketa egin alizeteko. Horretarako, ez daukatenez, izendatzaile komuna egin behar dugu. Hori zelan etxen dugu? Beti izendatzaileen arteko MKT kalkulatuz. Horretarako, izendatzaile biak deskomposatuta auki behar ditugu. Lehenengoa, badagoia deskomposatuta. Vale? Bigarren kasuan, aldu batara X-a birekai komuna, vale? Eta orduan, kontutan izan dauze dana, MKT, zein da? Azkenengo hau. Gogoratu MKT kalkulatzeko, hartu behar ditugula. Biderkagai guztiak berretzailerik handienarekin. Kasunetan biderkagaia dira X gehiru, X eta X gehiru. Beraz, hartzen dira bakarrik azkenengo bi hauek. Orduan, X bider X gehiru. Komeni da, idaztea deskomposatuta izendatzailetan X bider X gehiru. Gero, hobeto ikusiko dira simplifikazio posibleak. Vale? Bueno. MKT egiten dugunean, izendatzaile bietan idazten dugu MKT hori. Bueno. Lehenengo zatikian, aurreko izendatzailea izan da X gehiru, eta orain daukagu X gehiru bider X. Horrek izan edo bidertu dugula izendatzailea bider X. Orduan, zenbakitzailea ere bider X egin behar dugu. Zebestela, zatiki hau, hemen dagoen zatikia, bere balioa desberdina izango zen. Balio bardina izateko, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea, kantitate bardinaz bidertu behar dugu. Eta bigarren zatikian, izendatzailea ez denez modifikatu, geratzen da, X karratu gehi bost. Bueno. Ontze dator, normalean, arazoak emoten dituen, emoten duen pausu bat. Hau da, minus horrek, zatiki baten aurrean minus bat daukagunean, eta kenketa hori egiterakoan zatiki bakar baten idazten dugun dana, minus hori, kenketa hori, egin behar da, bigarren zatikiaren zenbakitzaile osoarekin. Hau da, komenigarria izaten da ipintzea, menus parentesia. Ikusiko duzu ere. Hemen azpizan jarretukot. Izango zen. Jongonaz bidertzen ez. Bi X karratu gehi X lehenengoa. X gehiru behian. Eta orain, minus parentesia. Nahi eta posible izan segituan idaztea X karratu kenbost, ken X karratu kenbost, gehienetan, azteketetan bereziki, konzentrazio faltadalako, edo momentu horretan pentsando dezulako ja erreza dala hortik aurrena, sarri, minus hau bakarrik parentesiaz pausu izpintzen, X karratuarekin geratzen da, eta bosta ere minus horrekin afektata egon beharko zen, eta esan geratuko afektata. Orain, goiko eraiketa egin behar dugu. Bi X karratu, ken X karratu, geratzen da X karratu, gehi X, ken bost. Zati, X bider X gehiru. Eta, galdera orain da, simplifikatu aldugu hau. Principios, simplifikatu izateko zatiki bat, deskomposatu inberko ziren zenbakitzailea eta izendatzailea. Izendatzailea badaukagu deskomposatuta. Orduan, simplifikatzekotan, izango da, goian, zenbakitzailean, agertzen dalako
izendatzailean agertzen den biderkagairen bat, edo agertzen dalako X bidertzen edo X gehiru bidertzen. Horrela ez bada, nahiz eta deskonposaketa egin, ezin izango genuke deskonposatu. Orduan, nahiz eta bigarren mailako polinomio bat izan, Rufiniaz aprobatu eskero ametik ataratzen diren balio biekin, ondarra 0 bada, deskonposatu izango zen, deskonposaketa egingo denuke eta simplifikatu, eta ondarra 0 espada emoten, ez minus iruaz, ez 0az, hori 0az simplifikatzeko aukera bakarra izango zen, X egotia goian biegai komuna, vale? Orduan, minus iruaz egin behar genuke proba. Baina, minus iru ez da minus bostaren zaitzaile bat. Beraz, badakigu ez duela emongo ondarra 0. Horrez haitxik, aipatu beharko nuke. Vale? Goiko polinomioa, zati X gehiru ezin denez egin, ze minus iru ez denez minus bosten zatitzaile bat ezin izango genuke egin, beraz, hau ezin da simplifikatu gehiago. Hola itzi beharko genuke. Vale? Deskonposatzen baduzue, bigarren mailako polinomio hori formularen bitartez, X karratu gehi X ken bos bere erroak topatzen hau da berdin 0 eginez, X berdin minus bat plus minus erro karratu bat berbi ken lau bider bat bider minus bost zati bi bider bat minus bat plus minus erro hogeta bat zati bi erro hogeta bat ez da zehatza. Naiz eta balio hauek existidu eta orduan polinomio posible izan deskonposatzea, ipini bat nuke, X ken amengo bat da bat gehi errogeta bat zati bi, eta X ken bestea minus bat ken errogeta bat zati bi, hori ez da agertuko inuin, argi dago, nahiz eta deskonposatuta ipini, ezinezko izango zara simplifikatzea. Vale? Beraz, erabiltzen baduzue beti bigarren mailako ekuazioaren bitartez deskonposatzea naiz eta simplifikatzeko izan bakarrik, txartuz dago, baina urtengo dago, ezin dela simplifikatu. Vale? Baina, ikusten baduzue, goiko polinomioa ezin izango dela deskonposatu X gehiru ataraz bidertzen, Rufiniarekin konporatu dugolako minus iruaz ez dela ondarra 0 emoten, edo saiatu ez garelako egin gainera, ze minus iruaz egin eskero, minus bostaren zatitzailea ez denez minus iru, ondarra hemen ez da esan izango 0 inoiz. Minus iru, minus bi, 6 ondarra bat emoten dago. Vale? Beraz, ezin da. Bueno. B ariketaren kasuan, daukaguz, bi erageta desberdin. Bata, parentesi barruan dagoen kenketa, eta kenketa egiteko MKT egin behar dugu, izan komuna, eta gero kenketa egin, eta gero emaitza biderketa bateaz, bidertzen dago hiru zati X-eaz. Bueno, nazten gara parentesiarekin. Beraz, bestea kopiatzen dugu. Parentesi barruan, barrukoak deskonposatu behar izendatzaileak MKT kalkulatzeko. X gehi bat badaukagu deskonposatuta, eta X karratuken bat, bada X gehi bat, bider X ken bat. Argi dago, MKT dala X gehi bat, bider X ken bat. Baten pentsako dago, koinazo bada idaztea X gehi bat, X ken bat denbora guztia, eta hobeto idazten badugu X karratuken bat. Txartu ez dago, baina gero simplifikatzerakoan hobeto ikusten dira posibilitateak deskonposatuta ipintzen baduzu izendatzailea. Nik horretxik jarretuko ipintzen deskonposatuta. Baten galdutuko dago. Hau, ezin ipinea zuzenean zatiki batean, bakarrik. Bai, baina kenketa direnean, kontu handi zibili behar zarie, hori egiten baduzue.
Kasuetan ez da komplikatu izango, baina gertatu daike komplikatu izatea. Bueno, lehenengo zatikian, lehen egon da x zati x gehi bat. Eta behian ipini dugu x gehi bat, bider x-ken bat. Hau da, bidertu dugu izendatzailea bider x-ken bat. Horrek esan edo, zenbakitzaile ere, bider x-ken bat egin behar dugula. Bai? Ken, bigarrenaren izendatzailea, ba ez dugu modifikatu, bardina da. Beraz, goikua, bardin mantendu behar dugu. Orain, kenket egin behar dugu. Kopiatzen dugu, hiru zati x, eta ja, zatiki baten, x gehi bat, bider x-ken bat, eta juten gara, hauze biderkaketa egiten, hau da, x karratu, ken x, ken x karratu. Vale? X karratuaz simplifikatzen da, eta eron daukagu, hiru bider minus x egin behar dugu, vale? Goikuaz bidertu behar da, eta izendatzaileekin bidertu behar da, beraz, minus hiru x, ipiniko dugu, zati, x, bider x gehi bat, bider x ken bat. X-az simplifikatzen da, eta emaitza da, minus hiru, zati, x gehi bat, x ken bat. Hemen aldugu ipini x karratu ken bat? Bai. Aldugu itxio danik? Bai. Zertarako arrezkatu, kasuetan oso horreza da. Baina, segun zelako eragita dan, alduzue, akaz tonto bat euki, eta orduan txartu izan eriketa hori, edo maieran galtzea 0,2. Eskatzen ez den bitartean, eta izendatzaileetan gogoratu, normalean, ez dira inoiz egin behar biderkaketa horiek. Izten baduzue holanik, hobeto. Bueno, zeren kasuan, daukagu biderkaketa bat. Biderkaketa bat egiten da, bidertuz goikuarekin, eta bekua izendatzailean dagoena izendatzaileenekin, bai? Goikua eta bekua ez da oso akademikoa. Orain, biderkaketa egin behar dira? Ez. Agertzen diren polinio guztiak gehiago deskonposatu behar dira. Orduan, lehenengoan, 5x-ken 10 beti deskonposatzeko gogoratu. Lehenengo, ea bidekai komuni dagoen, gero bidekaura berezia dan edo ez, eta ez bata ez bestea, edo geratzen dana bada hirugarren mailakoa edo maila altuagoko polinomio bat profineren bitartez, edo bigarren mailakoa bada berdin zero eginez ekuazioa ebazten. Kasu honetan, lehenengoan daukagu bideke komuna ataratzeko aukera, eta bigarrena da x gehi hiru bider x ken hiru. Oda biderkabura berezi bat izan da. Zati x gehi hiru x ken bi. Justo x ken bi az aldugu simplifikatu, eta x gehi hiru x gehi hiruaz. Horrez nahi dago, emaitza dela 5 bider x ken hiru. Hau, bidertu inberko zan? Bidertzen baduzue, ondo, ez pauzue bidertzen ere, ondo. Bueno, urrengoa, D. D irako borrengo tau. Deren kasuan daukagu kenketa bat. Bueno, kenketa eta batuketa bat. Hiru zatikien arteko eraiketa hori, kenketa eta batuketak. Orduan, eraiketa horiek egiteko izendatzaile komuna egin behar dugu. Horretarako, izendatzailea deskonposatu behar ditugu. Lehenengoa, egin da dago, x karratuken bi x da biderkai komunatara x bider x ken bi, eta x ken bi da. Horrek izan edo, MKT, hau da, izendatzaile komuna izango dela x bider x ken bi. Justo hemen erdian daunaren izendatzailea. Bueno, orduan, bai, igual bueno, a ver. Lehenengoan, x bider x ken bi, x bider x ken bi, eta x bider x ken bi. Bueno, hau ez da ikusten justu, baina hemen berdin dago. Vale? Goian, lehenengo zatikian x auki dugu lehen, x ken bi gehitu dugu, beraz, hiru x ken bat, bider x ken bi egin behar. Bigarrenean, ez dugu modifikatu ezer.
beraz, x gehi iru. Eta bestean, x gehi bi egon da, x agetu dugu, beraz goikua bider x egin. X bider 2x gehi bost. Berdin, behan ipinekot, dana zatiki baten ja. X bider x gehi bi. Eta joango nazeiten eragita horiek. Iru x bider x, iru x karratu, iru x bider minus bi, ken 6x, minus bat bider x, minus x, eta minus bat bider minus bi, gehi bi. Ken parentesiak gogoratu, amengo zatiki, zenbakitzaile osoa dago afektata minus bateaz. Parkatu. Eta, bigarrenean, gehi, hirugarrenean parkatu, 2x karratu, gehi bost x. Orain, batuketakin. X karratuak. Hiru x karratu, gehi 2x karratu, bost x karratu. Xak, minus 6, ken bat minus zazpi, ken beste bat minus sortzi, gehi bost minus iru. Eta zenbaki solteak, bi, ken iru, minus bat. Zati, x bider x gehi bi. Orain, galdera da, simplifikatu alda hau? Bueno, prinsipioz izendatzelean dauden biderkagai biak x eta x gehi bi. Goian x ez dago biake komuna, beraz, x-arekin ezin da simplifikatu. Eta x gehi biaz, ezinezko izango zen simplifikatzea, ze goikuan rufiniaren bitartez egingo bagenu, bost minus iru minus bataren zatitza ere izan beharko zen minus bi. Ez denez, ezin da simplifikatu. Vale? Rufini egiten badugu, zeuk ikusteko, minus bi, bost minus amar, minus amairu, hogeta sei, hogeta bost. Ez dago emoten zehatz. Kasu honetan, daukagu. Ezotan ez dut nago ziur zet koño dagoen grabatzen, así que parkatu. Baina moztuko tamen eta F ingot beste modu baten.